Kaixo, oier naiz, eta gaur liburu baten inguruan hitz egingo dizuet. Honako hau da liburua, 35 kilo esperantza. Ana Gabalda idazle frantziarrak idatzi, Jesus Mari Mendizabalek euskarara itzuli eta Alberdani argitaletxeak argitaratu zuen 2006. Urtean. Protagonista Reguarda, eta honek gorrotu du eskola. Honi aldiz, eskolanak egitea gustatzen zaio, eta Aitona Leonekin zaletasunak partekatuz, azkeneko honen txabolara joaten dira. Reguar ez da oso lagunkoia, hau da ez ditu lagun asko. Eskolan gogori jarri ez eta bota egiten dute. Horren ondorioz, Aitona lehenengo aldiz haserretzen zaio. Historia hau lehenengo pertsonan dago kontatu dira, hau da, Reguarrek kontatzen du, ari gertatu dago. Bestalde, izugarrizko liburua dela iruditu zait, eta ziztu bizian irakurtzeko moduko. Tristura eta intriga ere nabarmentzen dira. Estilo honetako liburuak gustuko badituzu, zalantzarik gabe liburu hau irakurtzera animatzen zaitut. Asko irakurri, agur!